etorri behar du gure bila? Zer, nola gehatu zea? Ez, nik jatezien galitu naiz. Agustinekin? Aber, bada, zein da? Zein ote dago ba? Hau, pasa. Pasa. Kaixo, Altona! Amaia. Naia, Jose Ramon, naia, zer jesuzu hemen, nola zetorri zea honea? La mona, Bárbara. Ta, honeaino etorria? Es que me ha dicho que tiene que irse urgentemente a La Rioja. Ja. Baina ere, egin dio beste bat, Bárbara. A ber, zaten dutzu guain, a ber. Tú ya la entenderíais. Ja. Y que te lo agradecerá eternamente. Ai, Jesus. Eta zuri utzi zaitu hor bakarrik eskainetan? Bai. Bai? Bai. Hau dekau. Da? Zein godeu ba? Txui, pentsatu mie pizkat, A ber. Amaia, gustatzen zaizu martxa? Se marcha. Martxa sanoa. Afari goxo-goxoa, gero dantza, eta aspertu arte dantza eta dantza. Igual egin du gau pasa. Bai, gau pasa. Ikusten duzu, euskeraz esan du dena. Gau pasa, ikasten nahi da. Euskaraz ikasten nahi da. Oxe, venga. En la mochila traigo botas de fútbol para bailar. Oso ondo. Dantza ingo dugu. Danza. Gau pasa. Gau pasa. Gau pasa. Gau pasa. Gau pasa. Gau pasa.